eskerrik asko itzaldizik entzutu jarren, baina hon dino joko teknikagaz ez dugu bukatu, goizeko azkenengo atal honetan, ba, mai ingure falte asko, kasu honetan, Arrobia, Tartanga eta Digipen eskolatako hiru ikasle egongo dire gure mai inguruen. Etorri da nomezez, Mikel Arrizabalaga, Arrobiatik, Ibon Urkiza, Digipenetik eta Iradi López, Tartangatik. Lasai batien. Ba, eskerrik asko hiruri bertan egotea harrengoaz. Egize da, itzaldizekaz, ba, profesionalki edo voluntarioki bideojokoen industrian lan egiten daben ba, karpenak eta alako pertsonan ekarpenak esagutzen duzula gehizen bat, ezta? Oin, bueno, ba, bideojokoen industri zen etorkizune izango danari begire jartzeko unia dela uste dugu. Hau da, ba, ikasliekaz egotiek beste ikuspuntu bat eskatzen duzku, ez, guri, ba, jakitzeko zentzut dizen asmoak, helburuek, etorkizunerako begirada hori, iaz espero duzuen. Eta jokotenian, ba, hori ze oso garrantzitsua dela uste dugu. Orduan, ba, zuen artien, ez da bai da bat sortzi guzteko dazkun, ba, zuen ideia bota, karpena bota, nik apuruet gidatuko zaitxuet, baina ez da bakarrik nire galderak erantzutie, zuenak be bota, ideiak eta bar, eta publikotik be gauza bera, edo zein ekarpen edo botala ze baten, eta hasiko gara, honegaz. Orduan, ba, azteko zuen buruek aurkezti guzteko jaten, ikasketa hauen murgiltzeko arrazoi ezagutut, ez? Ia, zeraitzik sartu zinen, ba, bueno, gaur egun zabizien ikasketa honetan. Eta batez be, bideojoku mundu egaitzik badan, ez? Badaki gaur animazioa eta bestelakoak programazioa eta duzela sartu netartien. Horren igual asko, ez ari urbildu bideojoku egaitzik bereziki, baina hori be intereseko daskun. Edo animazioa, ba, sinemarako, telebistarako edo beste baterako ikesten duzuen. Batzuk animatzaile izari, bezatzu programatzaile, baina, bueno, ez, zentzu horretan, ba, jakitzeko. Orduan, igual, banak azten gara, ontu irudetzen batzuen. Vale, ba, bueno, eta eso, ni Ibon Urkizanaz, eta hemen goa Bilboku eta digiberen ikasteot, zera, ingenieritza arroan, eta, bueno, hasi nintzen eta sartu nintzen karrera hortan, ze beti denik jolastu da azpi bideojokoetara, eta beti izan dut, ba, hori nola egiten dezen jokuek eta holan, ba, hori ilusin hori, eta hemen Bilbon aurkitu eman Digipen Unibertsitatie, eta aukera ona txala usten eman, eta horregatik sartu nintzen. Nire... Bai, Iraia. Ba, ni Iraide naiz, Tartangatik nator, hogei urte ditut, eta bat txikitatik beti gozatu izanen zai bide jokuak, ze txean beti egon dira presente, batez ere nire neba nagusiagatik, ke beraz hartu zizkidan ideia horiek eta okendot ba, eragina ba, etxean no, asko jolastu direlako eta ere ba, hartaldetik ba, txiketenare interesantia izan dut ba, marrosketan eta pintura eta nire ideia ziren gauza bat oza, arte gutxa ikastea izan zen adidez ilustrazioa edo konzeptar edo pertsonai diseinuetara joatea. Baina azkenean gradu hau aurkitu nuen, non nazten zuen bideojokuak, animazioa eta artea eta perfecta iruditu zitzaidan eta ba, zorionez oso gustura nau nire ikasketekin eta aurten nire bigarren urtea da Tartangan eta azken genengoa, baina gozatuko litzaidake ikasten jarraitzea adibidez egun izen Vitorian eta hori. Bueno, ni Mikel naz, Arrobiako naz, bigarren urtien hau. Eta hasi nintzen mundu honetan, ba, jolazten hasi nintzenako jokuetara txikitzu dut egin albez. Eta, ba, bueno, azkenean guztetet ere ez nik hasi nintzen jolazten pleira eta guztetetan Shadow of the Colossus jokue, bere aparta artistiko pila guztetetan eta horretan zenan. Ba, bueno, jokuek igual entretenimentu utze baino gehiago izela guztetan eta ba, hasi nintzen horan trastea den apur bat, hasi nintzen Pokemoneko jokoak sortzen nire gauz, eta ba, bueno, Monte Unityen hau Arrobian programatzen, eta ba, asko uste dut. Hadoz, bueno, posteko da gure txat, danok bideoko mundutik edo hortik etorri izenaz, ez da? Baina horri erotute, betitzen dugun galdera bat da, ia, etxin komentezen duen nien, ez? Bideoko munduen sartzeko asmoadeko zula edo, ia ze komente bien zuen ingurukoak, zuen etxetik, nire kasu nahi bidez, ondi nion dira amak ez da usin ezten, ez? Bideojokoen arloan etxetenik lan, da, ametik bizileikenik modu baten ez da azken finen. Ez
Takizu hone esperientzia zelako izan da etzien. Bueno, nire kasue justo, nire gurasoik beti esan hostie gure dodan ikasteko, eta niri gustatzen baiata, ba aurrera egiteko. Eta enteratu ginenean hemen dipen dagoela, eta unibertsitatea batala eta holan, bueno, informau eta gero, enteratu ginen asko, irtera asko deko zela, eta izo zer serioa dala, eta orduen hori bebai guraso bat zuetxako, ba, segurtasuna bebai, emate dutxi ez, eta orduen problemarik ez dut eki, eta beti lagun doztie eta goio doztie hortan. Bai, nire berdin, nire gurasoak irute didate zetxa eman hau ikasteko. Aziran bai, apur bat txokatu egin zitzaien, ba, nik hau ikastea erabakitzea. Ze azkenean, ahi beti ikusi duten nik txikitatik kokuetera egoten zela jolazten. Baina, igual ez dokaten hori bizioa, ba, berala, ba, alko zuela, ba, hau hartu, ba, ikasteko edo lan egiteko. Eta, ba, sortu ditzaien zalantza normalak, aberzi hau etorkizuna izango zen, edo lanpostu erraz aurkituko banuen, baina dira zalantza normalak eta ba, haien apoia beti erakutsi didate eta ez didate ez etza ezan. Niri be antzerako zuzer, niri zatezti beti ba, itxean adotena, zatezti izan zentzik inoiz ikasteko onlako bideojokoak eta beti zaztia hori ba, kontu zubitzeko, ze bueno, mundu hau aldari izan apur batea aldarkorra eta ba, bueno, ba, espadan bigarra aukera beti ukitzeko. Bueno, posteko da mentxetu lako jarreri bat dakosun etxien, da izan beda asko postin da zu gaitzik, eh? Eta bain, bai jarriko neke, igual etorkizunera begire, ez da? Ze, bai ala bai, NBR-ko galdera bat botako txubet, da zelan ikusten duzuen gaur egun, ba, bideojokuen industrize, garapen industrize, Euskal Herri zen etxien. Ia bai, ikusen horren zantzurik, zuen inguruen ikusi duzuen igual beste hainbat estudio hau zela, eta bar, holakorik ezagutzen duzuen. Bueno, nire kasuen ezagutzen duzuen, nire klasean egon direzen jende guztietatik eta ezagutzen duzuen jendatetik, jende asko bideojokuen industrian laniteko kalera atera biltzen da, beste herrialde batzuetara edo bueno, Espainiako beste lekutara, hemen Euskal Herrian gutxi dau, eta justo nire klasetik hemen geratu direzenak, o beste kanpoko enpresa o estudio batean egiten dutelan, baina etxetik, edo beste industria batera joan direz, ikerketa arlora adibidez, o beste gauza batzuk egitera. Orduen hori, hemen momentuz asko ez dut ikusten dagoenik. Bai, nire berdin nire ikusten dut. Ze adibidez guk tartangan ere praktika bilatzeko ere hemen inguruan oso zaila da. Eta gehienak Erasmusa egitea ba, hautatzen dute. Eta bai, nire ikusten dana da daudela presa eta talde indi asko. Agian kurrikulum bat bidaltzea oso zaila da, ze azkenean taldeak eginda daude. Eta antzartzea ba, ja oso zaila da, eta falta da hori ba, enpresa handiak hemen Espainian orokorrean ez bakarrik Euskal Herrian, eta nik uste dut apurka-apurka finkatuko dela hemen bihokuak Euskal Herrian. Bueno, bai, nik uste dut bai Euskal Herrian ez da hola nahi nien, bueno, Barcelona edo Madrien egon aldi zen besteko enpresa handirik. Bueno, azkenean apurka-apurka nik uste dut alko garelagoan handitzen, eta nire, bueno, nire kabuz zertuko naz nire talde bat egaz, bai, talde, bueno, kokutxu bat itzen edo. Eta apurken, ba, gran utxu behar botaten, ba, ia lugun bolan dizoin. Bai, erron ikusten duzu, ez? Berton bat duzela hainbat estudio eta bar, baina oinarri sendo bat faltea da, ez? Euskal Herri zen, bideojokuen arloari, horren beste injerdekon industrizia honentzat. Baina landa be, urrengo galderi horre lotute doa, egon ezkero berton olako industria sendo bat aukera bat lan eitzeko, etxetik lan egin nahiko zen duen Euskal Herritzik, edo harin jau kanpora joateko asmoa duko zen duen? Bueno, nire, nik uste dut beti, bueno, nire pertsonalki guztatuko litzateke bebai kanpora joatea eta bueno, mundua pizkat ezagutzea, baina nik beti hori dukidut hemen gure dudala bizi eta hemen hasi eta familia duki eta dana, hemen gure dudat duki, lagunek hemen bebai, hemen deko zaitaneko eta familia bebai. Orduen hori, kanpora joango behar badot, joango naz, baina gero beti bueltatzeko.
Bai, ni berdin, nik adibidez, gozatuko litzaidake ba, esperientzia desberdinak izatea, bela, kanpoan lan egitea edo hemen lan egitea berdin zait, baina bai, ba, gauza da desberdinak probatzea, ere talde txikitan lan egitea, zein enpresan dietan, eta ba, bai, hemen dik lan egin alba dut, ba, erosagoa da. Eta zorionez, ba, gure industrian, lapostu asko etxetik aldozu egin, orduan aldozu egin lan atzerriko enpresa baten, gauza bat entzat, hemen dik, orduan, hori ere posibilitate bat da. Bai, berdin pentsa dut, azkenean, bueno, atxetik aldala hain lan mundu honetan, baina, bueno, kontratzen batzuen nahi ez Nintendo en Japonen, ba, bueno, ba, humiko da, ez da. Ados bai, eta azken finen Mikele komentea baina, azta nahiz eta Euskal Herriko estudio bat izan, gero bakotxak bere etxetik egiten dara lan, orduen, telelanak behar zentxu horretan, bide jokoen munduen igual, ja, sendo hau izan da horrez, ez da, aldez aurretik, baina, bueno, sendo txen joan da azken urtioetan, eta aukera hori dugu zuen beti, ez da, nimetxet ezagutxe dut, hainbat, gai bide joko baratxe ezagutxe dut, ba, nahiz eta Xboxen edo bestelako nazioarteko enpresan dizetan lanei, etxetik alda behar da, ez da, azkenin, gaur egun sorte hori dugu, bai. Baina horreri lotute da, Mikel, lehen apurbete egon azugaz horretan horri buruz. Zuen enpresa bat sortzeko aukeri ikusten duzue, eta ez dakit horregaz lotute, ikastetxetan be, bat egipenen arrogen eta hartangan, horren inguruen aholkuri, gomendizorik, ikasketarik jasotzen duzuen. Bueno, si, pentsatu, nik pentsatu, ze egipenen lan asko lan egiten dugu, eta gure proiektuak sortze dugu gure taldeetan eta holan, eta badeko guz irakasleak eta holan beraien proiektua eta bere taldeak indabezenak eta saiatu direzenak hori beraien enpresa txiki indiak iten eta jokoak aleratzen, baina claro, zaila da hain industriaren handian zure talde txikiarekin eta dauden baliabidekaz ba, zehozer konpetitzea eta hortik aurrera jarraitzea. Ma nire bai hori pentsatzen dut. Baina adibidez gutartangan guri laguntzak ematen dizkigute adibidez enpresa bat zabaldu nahi badugu ikaslei ematen zaie diru laguntza bat eta ere aldozu erabili ba gela batzuk tartangan bertan ba zure enpresa nazteko ikasle batzuk tartangan dute sedea haien enpresa sortu dutenak eta han zentroan laguntzak ematen dute, baina nik adibidez ez daukat burua orain ba, enpresa bat ni bakarrik sortzen edo nire talde batekin. Ze oso lan gogorra da, prozesu luzea, eta ba, oso zaila da, eta ez daukat burua hortan petatzen. Bueno, guri arrobian, ez duzko guztate montezun dut eskuen laguntza, ez duzte zuerilez bulego bat emontetzera edo dalako zuzer. Baina gu behar nortean gauzen moten enpresak eta aurrekoan egin genuen elkarrizketa bat demako batzukin dekugula gure taldea bentsate arrobiakoak dekola proiektu bat estudio bat ditzeko eta, bueno, motuzko ez laguntzak dematik bai ustate sarize aldogula hartu bai nahi bagun enpresa bat etorkizunera begira eta horren ba, bueno, ba, laguntzak, bai, motuzko ez, ikustu dut. Apurrek gaiz aldatute, lehen komente dut, urri zen Euskal Ekimilan bi topaketi engen dule, dala, berrogeita sortzi hor duz, ba, bideo jokuek sortzeko ekimena, kasu notan euskeraz. Ez dakizu hori inoz anime dut zuen, edo inoz zue parte hartu duzuen alako Euskal Ekimilan baten, edo Ekimilan baten orokorrian, ze, injera hartzen da bitzen ekintza daire, eta justo bideo joku salien txat, nik uste dute, eroz eta garrantzi gehiago dekila. Ez dakitze alako kereri guk duzuen, Bueno, nik ezagutze dudaz pertsonak, klasikideak eta holan joan direzenak eta parte hartu da bienak, ni pertsonalki ez naz joan ez deko da darko lan asko deko daz, eta azte burutan partidu ekaz eta holan denbora gutxe deko bi egun osoan hor egoteko. Ta, baina bai, baina pentsa du eta gogo deko denbora deko denean horrelako batera joateko gogo deko. Bai, gure klasan ere komentatu zen han parte hartzea, nire klasikide batzuk ere joan ziren, nik ere pentsatu nuen joatea, baina azkenean ezen eman aukera, ze ezin izan nuen, baina bai gustatuko litzaidake horrelako zerretan parte hartzea. Zorkizunean. Nik hartu dut ez parte bi gen jametan, aurko urtean hartu nuen parte global gen jam urduri zen joan nintzen.
eta bestaten uda hontan harturan parte bai zenzan pixel art game jam edo pixel game jamera apunten itzen, geratu ginen 23.25-tik eta 66-ra ziren hon. Asi que hori, bai hartu duz bai. Ezagutzen duzu horren gitxi gora bera alako ekintzak. Zuk uste duzu alakoak ba, ikasetako gobetxeko eta gerri zen jartzeko aproposa dizela edo gokize dizela azken finean? Bai, eta gero, sobre todo, gero eta jende dira joan eta handiagoin, ba, azkenean, eskaparate handiago izate da, eta zure proiektueko, zure almenak eta habilidadiek gehiago eta kutxean duzuz. Bai, eta gainera ere han ezagutzen duzun jendea, ba, harremandak egiten duzu beste pertsonekin, nik adibidez ez dut ezagutzen ba, beste zentretako pertsonak eta ez gaur gure artean harremanetan ia, eta olako likutan ba, jende ezagutzen duzu, eta gero ez dakizu noiz topatuko zeren berriro ba, lan egiterako orduan eta ona da ba, kontaktuak izatean. Bai, nire esporra, nire esperientzia pertsonaren, ba, dibidez, unitzerien global gen jamera nordurri zen, esagutuna zen pertsona pilo bat, eta ikusen azelan doan lan igiro bat bide jokak itzen, eta nire bintzatik hasi asko Blenderari buruz eta Unity buruz, hasi que bai, asko ikasten da leko horretan. Gustot. Bai, ezke, jogotenian da gure game jaman helburu ikasi fin hori, bai, ezta? Elkar esagutzi ez, ikusten dugu Euskal Herri zen geroz eta sortzaile gisa dozleaz, bide joko munduen, bai alanda behi ikaste txitetik aratau ez da guela ezagutzeko edo harreman horrek sortzeko txokorik, ez? Orduan, bueno, mitxetelako gaza ahetzen gara eta egizea horretarako ez dela bakarrik zure almenak edo abilezizek agerizen jartzeko, baizik eta gero sendotzeko eta harreman horrek sortzeko be oso aproposa daizela, ez da? Gaiz aldatuko dugu, da oin hizkuntzara joko dugu, ze, bueno, jokoteknia azkirien horretara doa, ez? Bideo joku eta euskeri uztartzeko ekimena da, topaketa bada. Eta ba, gai honen inguruen deko zuen iritzi hori ezagutu nahiko gendun. Zein da zuen zentroatako euskararen egoeri edo presentzi zegoro korrien? Zelako dara esango zen duen? Bueno, justo ezken nire unibertsitatea Amerikarra da orduen klase guztiek inglesa zeite diez eta txerritar asko dago. Mm-hmm. Kanpotik etortzen dana orduen nahiz eta irakasleak eta hola nemenguek izen eta asko euskara zitzegin. Euskara hori da, inglesera edo erdera jo jotzen zu eta egia da gure proiektuetan beti derrigorrezkoa dela euskara zitzultzia eta euskara jartzie gero, sobre todo, estimera gure bat zuzigo eta holan derrigorrezkoa da eta zure taldean ez badau justu inor euskara ziten da benik zentroak berak laguntza dutzu euskara itzultzen eta euskara jartzen zure joku be, gero igo alizateko. Bai, justu ibiltzi gara beti dipeneko urte amaierako jokuak jarraitzen da, ez, igoten zerrendara egiz izan. Eta posteko da zentrotik behazken nien, ba, bentsetan laguntza hori emotik. Bai, nahiz eta zentroa eta dana inglesez izan, gero laguntzen dabe. Ba, nire kasuan, Tartanga irudeko graduan, ba, erderazko gradu bat da, eta gehienak nire ikaskidak ez dute euskera hitz egiten. Maizuekin bai euskera hitz egin aldot, eta normalean haikin euskera hitz egiten dut, baina ez dago euskera asko presentzia asko klasean. Eta bai zentroan, gure gradutik kanpo, bai sustatzen dute euskera beste modu batzuetan, baina gure graduan konkretuki ez. Eta adibidez, gu horren gauz egiten joku bat, bigarren kurtsuan, eta bai proposatu dugu adibidez itzulketa bat egitea euskerara eta nire talde adibidez prest dago hori egiteko. Mm-hmm. Eso es una de las cosas que azkenen pia eskertzen dira eta ez gogori naiz eta erdara hitz egin edo ikesi, ba gero bentzet ikusten da Argentina aldetik euskeraz jarraitzeko asmo hori edo gogori badagoela. Ta orduan gure aldetik ba sendotzeko doa besteko, ez, dei hori egiten dugu bai. Eta egiten dut egun kasu arrobian zelako da? Bo, gure eskola, bueno, azkenean ikastolo bat, orduen ba, euskara zizten dugu dena. Egisa da batzutan ba, ikasleen artien batzutan erdara zein behar dela, ze batzuk ez da ulertzen, Bilboko adiz eta ba, askorik ez da eman euskolan euskarie. Baina, bueno, berez irakasleek euskara zizten dabe, gu esatzen gara irakasleek ez euskara zizten, eta enterak be euskara iz, eta jokoa be, esatzen gara euskara egiten, hasi que... Urrengo galderia justu horren inguruen gundan portxu bet, baina ja erantzun duzu ditxu gora bera, bat bideo jokuen aldetik ez, ja euskerien presentzize areagotu bidardan edo ez, orduen postena zentxu horretan.
Da igual urrengora pasea horretik, ez dakit jamendi publikotik galderaren bat edo ekarpenen bateko zuen? Niko adeko, oza, dauz hiru pertsona hiru erritate ezberdin nik lehen egin duan galdera batek, izan da hori, errealitate ezberdina daudela eta zentro batzutan, nire kasuan ikastetxe batzutan, lehen eskuntzako eskola batzutan, euskaran presentzia ezberdina dela. Kaia seguro egun modira, oza, ikasleak bidenez, ikasleak muntik, urbila hoa nola ikuste duzuen, zuen eskoletan, errealitate hori euskara inguruan ikusten duzuen, euskara sustatzen dala, ala euskara alde batera doala, edo nola ikusten da. Nire kasuan adibidez, badakit zentroan egiten dutela pati orduetan, komo literatura klase bat, non liburuak irakurtzen dute taldeka euskeraz eta komentatzen dute, eta gero ezker ursinak egiten dute nahi duena parte hartu, hiru adekoak ere adute egin bauri pati orduetan eta nire eskursinetara joan izan naiz, igez, eta bai dute aktivitate ezberdinak euskara sustatzeko. Eta, ondo. Ba, nik uste dute, abar, zantzen lanen, azkenean gehienek, bueno, batzuk ez da gizela euskara zizbara izan, eta ez da gizela zaitzen bai zen, gizela batzuk euskara ez da gizelen momentuen bai azti zela zaitzen gehiago, orde nik uste dute eskolan partetik bai egon behar pasela sustapen bat, aberak zantzen goles, ba, literaturako klase batzuk patiotan, edo entzate lanketa bat egon behar pasela, ez da FP superior baten igual, ez da momentu hitxe ba, harina hau izabarko zela, eta, bueno, entzat, berandu badan, azkenean, berandu behar da, klar, nik uste dut. Bueno, nire kasuen saia badala uste dut, ze jende asko dau, ja, ez dala ikastolanen ikasi dagoena, eta ez da bela euskera biltzen, da direktamente atxerritarak direzenak, eta ez da bela euskera bapes ezagutzen, orduen uste dut, saia dala hori operaiei euskera irakastea o sustatzea pixkat, no? Baina uste dut, egiten duzkunean jokuek euskarara itzultzea derrigortu, ba hor pixkat apurbet porbenoz, ba beraiek euskaren presentzien pixkatu egitea laguntzen dagoela be. Beste imadeko zurtik, Gordeta, bai Maite. Nik gomendio, bueno gomendio, bai. Interesatu zait, izan duzuenean, ba, egual bio joko bat egin nahi duzuela, edo egual enpresaren bat egin nahi duzuela, gure gomendioa, bueno, gure ikusi dugunaren gatik, da, orain hastea dela. Osa ez ikxarron bukatzera, ikasten bukatzera, ikasten zaudeten bitartean, ba, hori, inditxi, estudio txikiak bilatu, edo zuen klasekideak, edo beste masterreko jendea bilatzea da, eta zuzenean lanean hastea, edo, ez dakite hori ez. Ez itxitea, ze azkenean guk bukatu genuen masterra, ba, zegoen jendea itxaron zuela masterra aukatzera gero ba, jendea ezagutzeko, eta azkenean jende hori baztertu da edo bakarrik geratu egin da. Orduan, niko gomendatzen zuena da, hori, jende ezberdina ezagutzea eta orain ja lanean hastea edo biojoko bat garatzen hastea, edo interesatzean hastea. Hori, gomendio zen. Lehen Maitegaz, heldu gure izio, baina azkenean ez dut temporarik emon, da da, berdintasunen gaize ez da, jokotenean beti zahetzen gara, ba, emakumeri ahotsa moten, hortarako gartzen dugu, zahetzen gara gartzen eskaldizetara, ba, inguruetara, batzutan lortzen dugu, zorionez, eta geroz eta lan hobi egiten dugu zentsu horretan, edo hori pentsen ahiot. Baina zentsu horretan, ba, zuen ikastetxien inguruen galdetu nahiko neke, ia, adibidez, genero desoreka bat nabari dozuen, edo zelako egoeria dauen, ba, ikastetxe desberdinetan. Bueno, nirean justo nik egiten duen, bueno, bi, nire unibertsitatean bi gradu dauz, artistikoa eta gero ingenieritza, nire kasua ni ingeniero naz, eta notau dut artistiko partean, asko zen neska gehiago dauzela ingenieritzeko graduan baino. Baina nau notatan be bai, gero eta urteak pasadala, gero eta neska gehiago dagoela ingenieritza egiteko, ba, pixkat igual, berdintzen ari dela, apurka-apurka gutxienez, eta, bueno, artistikoan jende igual gehia, neska gehiago da, mutilik baino. Ba, ni ere hori ikusten dut, artistikoan beti neska gehiago goten dira, ba, programazio aldetik baino, eta adibidez gure kurtsa da probat generalistagoa, ikutzen ditu bi aldea, programazio eta artea, baina ala ere nesken presentzia oso gutxi dago. Nire kurtsoan justo amar neska gara eta oso rara da hori aurkitzea. Aurten lehenengo mailakoak
iruna eskadira bakarrik, hogeita lau pertsonatik edo. Eta normalen ziten da hori, baina nire klasean justo amar neska gara. Ba, nire klasean adibidez dauz, bueno, neska asko dauz, eta horrengo urtien, bueno, horrengo urtien ez, lehenko maian bai dauz pilo bat, egin dela, bueno, nein, askoz be gehiago dauz, mutio baino gehiago dauz ustot, gara. Baina hor gurtien bai, ustot segola, neska bakarrik orduen. Nik zitagi doan iru dedalako eta bueno, artea bai sartzen dalako, baina bakit programazioan munduan mutil gehiago dozela. Orduen ez dakit joko munduen berdin badan neska gehiago dozela, mutil gehiago dozela. Nik ustot azken aldi zen dagoela neska gehiago sartzen mundu honetan. Bai, datu nara bera, bentset, jokalarezen aldetik, da ontsi galdetuko dutxu etorren inguruen, baina azten doa ez, emakumezkoan bideo jokalari emakumezkoan kopuru azten doa. Ja, Euskal Herri zen gaztien artien izer dizek dira, jolazten da benak, neskan barruan. Torren horren inguruen be galditu nahiko nahi notxuen, ez bakarrik ja, garatzai edo ez, ikasle moduen, baizik eta bideo jokalari moduen, genero deseroka hori nabari izen duzu, ikusten duzu zuen inguruen. Bueno, bai, nik uste dut beti danik egon dela bideo jokua mutien txat, ja bakarrik ez, bakarrik demografikoki enpresek bi mutien txako uste dut egin da behira gehiago jokuek, eta orain uste dut aldatzen ari dela, eta ikusten da ez txikitamo, txikian nintzenean, streamer, bueno, youtuberrak eta holan danak mutiak ziren, eta orain gero eta neska gehiago dau, eta horrek bebai laguntzen dau neska gazte gehiago, bideo joko mundira hurbiltzen, eta bueno, suposatze dut horrek eraingo dauela etorkizunan ba neska gehiago industria sartzean eta ja ez jolastea baizik eta profesionalki bideo joko munduan aritzea. Bai, ni berdin pentsatzen dut, ze da oso estereotipikoa pentsatzea ba bideo jokoak bakarrik mutiletzat direla, eta ni beti pentsatu dut neska beti handik jolastu dugula jokoak, baina enpresak igual bideratu dute marketinga eta ba bideo jokoa sortzea gehiago ba mutilei saltzeko, eta igual agian neskek ez dute bideo jokotara ba joaten, ze ez dute aurkitzen bere errealitatea izlatzen duen ba pertsonai bat, edo ze azkenan pertsonai protagonista gindak ba gizonezkoak izaten dira, eta ba egoten dira oso pertsonai neska gutxi, eta gehienak izaten dira oso sexualizatuak eta ez oso sakonak edo bigarren planozkoak, eta jospegi maskulino batetik bai, sortute dauzenak, ez? Bai, gehienak adibidez gizonek izaten dute pertsonai baritate gehiago, eta neske bakarrik aurkitu aldugu ba Lara Croft moduko ba pertsonaiak adibidez, eta hori ba ere diseinak izaten dira ba mutilentzako haiek jolasteko. Orduan igual agian neskek ez dut aurkitzen ba bideo jokoetan ba reflejatzen duten ba bere pertsona. Ba, ni uste ikusten da azkenen aldi zen egoera horrekatzen dagoela, azkenen adibidez ba Assassin's Creed adibide moduen ba lehen izatezan bakarren mutil bat pertsonaia eta antzen mutiletan eskaldozula aukeratu, eta bai, bueno, jokoetan aldozula eta aukeratu bai tipoa, tipo gorputza beste horrepen bada azkenan ez mutiletan eska bakarrik dizerentzako. Orduen, nik uste dut bai egoera horrekatzen dagoela eta denantzako egugitzen gauzela jokoen mundua. Horra, epatu izan duzu ez, demografiz eta bar, nora bideratzen dagoela zen bideo jokuek. Baina, bueno, zorionez, azkenengo urtietan, ja, hamarkada luze batez ikusi dugu indie estudioak eroz eta indier handiz abartzen dabela ez, eroz eta, bueno, jartzen gehi zabekia, haipatu izan dugu zibai gazamen, hainbat indie bideo joku ezagun eta bar. Eta gara, zorionez horrek deki ez beste erramintza batzuk edo beste aukera batzuk igual aldatzeko hori apur betez, epatu duzuna ba, Lara Croft estiloko neskatara edo itxuratara mugitu berri, mugatu beharrien, ba, beste mota bateko edo, bueno, espektro zabalago baten gana joaldabela. Zuk hori modu positiboan ikusten duzu edo indi estena horren askundia? Bai, ez azkenien indi estenak egite dutxe kompetentzia dauzen hiru estudio handiei, eta orduen hortik jokalariek bebai zeu zer desberdin abitzen behiratzen dabe, orduen indi estudioak hori demografia hori zabaldu egiten badabe, ba, jendeak bebai indi estudio jolastuko dauz, eta prentzia gehiago aukiko dau
indi industriak eta horrek eramaten du bueno. Bai, nire ba oso posin dago ba gauzak aldatzen ari dela ikustea eta bai indekokuak bai zabaltzen dute atea ba enpresa handiak ere horrelako gauzak egiten hasteko. Ze ez dakit ba igual indi taldeak eta askatasun gehiago dute ba horrelako gaiak tratatzeko, inklusiboak izateko eta agian enpresa handiak ez dira gai horretan sartzen atrebitzen, ze azkenean enpresa handi gehien da komunitate bat daukate sortuta eta igual pentsatzen dute ba baien jokalari bazorratu egingo direla gauzak aldatzean. Adibidez, orain aterako den GTA 6 ere protagonista neska bat da eta ez dakit zelan jokalari gozien zaiona GTA zelan hartu duten, baina kanbio handi bat da, Rockstar egin duena eta ba aurrera pausu bat da. Mm. Ba, ni uste du bai ikuspuntu berrizek amoteaz oso ona da azkenean mundu honentzat. Azkenean ikuspuntu gehiago emonda artea edo erakusteko bai baliabide gehiago emontza zuze sortzaileri eta erakusteko zure ikuspuntu munduaren inguruen bai oso ondo. Eta ni uste dut azkenean jokentzako evoluzio bat dela. Ados, ja denporaz luze gabeiz, baina ez dakit beste amaitzeko beste galderaren bat, beste ekarpenen bat eko zuen publikoan aldetik, bukatzeko? Nik galdera nahi konuke egin, eta inkesta txiki bat egiteko, hiru ikasleon artean. Da, imaginatu zagun, dirua ez dela arazo bat bizitzako. Imaginazio, aktivitate handia da, baina. Aukera izango zenukete ikasketa bukatutakoan lanera joten zeratenean. Alde batetik edo gustoko duzuten estudio edo proiektu bideojoko saga baten lan egitea edo zeuek buruan izan dezakezuten eta seguru nago badaukazutela proiektu pertsonalen bat garatzeko aukera, nola joko zenukete? Ba, uste dut galdera zaila dela, nire kasuen adibidez uste dut delako enpresa handi batek ematen dutxun ezakit, asko ikasteko aukera dagoela enpresa handi batean profesional asko gaz zauzalako lan egiten eta bere ingantik bebai asko ikastu duzulako, baina gero bebai zure proiektua, zure de, zure gogoa asko dedikatu aldotzen proiektua egiteko ba, asko motibatzen dauela norberan orduan, ez dakit biak esan horreban. Azteko bat ikasi eta gero zure proiektua egin. Baina ikustote berdin. Gozatuko litzai da, enpresa handi batean lan egitea, handik ikastea zelan funtzionatzen duten ba haien lan modua eta bai resultatuko litzaidake ba proiektu pertsonalak egitea, ze azkenean askatasun asko daukazu gauza bat zure kabuz egiten dasunean, ez enpresa baten lan egiten dasunera, eta bai proiektu pertsonal bat izatea ba asko gustatuko litzaidake, baina berdin zait lan egitea presentzi batentzako edo talde txiki batentzat. Ze azkenean gehiago motibatzen zaidana da ba, proiektu batean lan egitean on, benetan gustatzen zaidan kontatzen ari garen historia edo gaudena egiten eta ba, historia gustatzen bazait, ba, berden zait, non lan egin. Ba, nik nire, nire kasuan nire ustote guztu bat dela nire, nire ekipo txukien eta nire agindu edo bintzate taldien eurekunen artien kopondu. Eta bai, uste gaten nire, nire joku propio itxe. Baina, bueno, baki gugatza dela hori eta mundu irreala da. Ados, besterik edeko zu hortik. Bestela, ondo iruditzen badatzen ja bukatzen goaz. Ezkerrik asko irururi, ez zuen ekarpera gaitzik eta oso interes garri zizien da kontu duzun guztiz, eh? Orduan, txalo bero bat egin zait. Eta bueno, ba, jokotenian 2024ko topaketa hau ja bukatutzat emon aldugu edo bentsat goizeko atala dana, ezta? Ze arratsaldeko 4etatik aurrera gamergelari ekingo dutxagu berton euskararen etxean. Orduen euskarazko bideojokuek ezagutzeko da probatzeko aukera hori eskainiko dugu. Sarrera irekiz da barriro edo nor etorrileke. Orduan bastak etxetik ikusten basa bizien anime da eskaintza oso politxe topeko duzu bideojokuena, osea que berdan egongo gara zuekaz. Zazpidek arte egongo gara, zaldeko zazpidek arte, orduen, ba, orize, ez izan zalantzarik eta pase bertotik. Bukatzeko, ba, eskerrik asko berton egon zaren guztiz hori, eskerrik asko etxetik jarratzen ibizaren guztiz hori,
Eta ganera, ba, barriro, eskerrak, Berton lanien ibizarien errezesio teknikari guztizeri, ITB-koari, eskerrik asko gure laguntzaileri baitze, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikaetako sailburu ordetzari, eta Bizkaiko Foru Aldundiari bai. Eta, bueno, gorkoan baitzute, ba, datorren urtera begire jarriko gara, urrengo joko teknia prestetan hasiko gara barriro, eta zelan ez, ba, edozein ekarpen, edozein laguntza eskertzeko da beti, orduen badakizue, gamerantzia.eus webgunien edo gure Telegram taldien ibilko gara, antzopeko zuen informazioa dana. Eta, ba, hori ze, gaurko orkoizpenak eta itxaldizek barriro ikusine bat duzu ez, ba, laster ITB-en webgunien ongo dire, edo bestela, gamerantzian Pirtube eta YouTube katietan, plataformatan ikusteko aukeriuko duzu. Orduen, ba, horrengora arte, eta eskerrik asko.